Eskarmentu eta nortasun handiko gizarte eragilea da Kristau Eskola. 137 ikastetxe barne dituela, 7.500 hezitzaileek egiten dute lan 80.000 ikaslerentzat. Euskal hezkuntza sisteman dagoen hezkuntza eragilea, proposatzailea, besteekin batera nahi duena hezkuntza sistema hobeagotu, landu, sustatu. Kristau Eskola izenez 2005ean ezagutu bagenuen ere lehenagotik egiten zuten lan. Herri eskolen aitzindaria da, izan ere duela 300 urte ikastetxeak sortu zituztenetako batzuk Kristau Eskolaren barne daude. Formakuntzarako aukerarik ez zegoen garaian heziketari bidea ireki ziotenak. Kristau Eskola batek nahi du izan Kristau Eskolak erreferente bat. Espainiako fedeetatik urrunduz eman zioten izena Kristau Eskolari. Guk pentsatzen gendun, hemen ari garen erakundeok lanean badugula gure nortasuna, berezitasuna, Euskadi erkidegoan lantzerakoan hizkuntza bat, kultura bat, era bat. Baloreetan eta baloreetatik oinarrituz eratzen dute hezkuntza sistema, zintzotasunez, gardentasunez, bata bestearekiko errespetuz, heziketa hau ez dute soilik ikasgeletara mugatzen. Gelatik kanpoko ekintza asko daude. Baloreetan oinarritua eta betidanik izan dudana. Azaltzeko bat daudela beste esparru bat pertsona bezala hezitzeko eta baita ere besteen alde zerbait egiteko. Horretan da aberatsa besteak beste Kristau Eskola. Hau da, munduan zehar martxan dituzten ekimenengatik. Ikastetxeen titularrak argi daukate, beren muin-muinean daukate, Kristau humanismoaren filosofia hori, eta guk esan dudan bezala ez bakarrik angela barruan, baizik eta eskolaz kanpoko ekintza horietan saiatzen garena da, Kristau humanismo horren balore asko sustatzeko. Esate bateako solidaritatea, esate bateako bizikidetza, zintzotasuna, laguntasuna, balore guzti horiek lantzen ditugu, bai gelan eta bai gelaz kanpo, eta esan bezala ezinbestekoa dira hortakako bai gurasoak, bai monitoreak, hezitzaileak, ez bakarrik irakasleak. Eskolatik garatzen dituzte beraz balore horiek ikasleek. Aukera zabalarekin eleaniztasuna bultzatzen du Kristau Eskolak. Bertan, hizkuntza proiektuak, hizkuntzen trataera bateratua, irakasleentzako formakuntza bai konpetentzia linguistikoan baita metodologikoan, Cambridgeko ebaluazioak eta bar ditugu. Teknologia berriek ere bere lekua dute. Gure ikaslegoaren egunerokotasuan teknologia berriak oso sartuak daude eta hezkuntzan beharrezkoa da hauek ere integratzea. Eta bere identitate den pastoraltza bultzatuz, ikasle eta hezitzaileek denek batera osatzen dute Kristau Eskola. Guk nahi duguna da Kristau hezkuntza bat, eskaintza bat zabaldu Euskal Herri osoan, eta alde horretatik 157 ikastetxeekin uste dugu aukera hori nahiko bermatua dugula. Informazio gehiagorako kristaueskola.org ataria duzue.